Pertsona bat katakumearen bila zebilen, egon eta ibili aditzak lehen aldian. Aupa, zer modu zabiltza? Lehen aldiko kontakizun eta deskribapen simpleak egingo dituzu saio honetan. Gaur, unibertsitateko istorioak gogoratu ditut ikaskide batzuekin. Hasieran, ni oso kezkatuta nengoen ikasketekin. Eta egoitzan ere, arazoak genituen. Kafe makina guztiak gaizki zebiltzan, gure logelako wifi konexioa ez zebilen ondo, hasiera etzen oso nahi izan. Baina, gero oso esperientzia polita izan zen. Eta zuk, nola gogoratzen duzu zure gazte garaia? Mirenek topatu duen zerbait erakutsiko dio Aneri. Ane, begira. Ai, ama, ze maitagarria! Non topatu duzu? Egoitzako sarreran zegoen, izkina batean bakarrik. Koitadua. Ane, kalera atera naiz eta pertsona bat katakumearen bila zebilen. Bere jabea da. Benetan, Ekarri, itzuli egingo diot. agur txiki, maitagarria zara. Lehen aldiko deskribapen eta kontakizunak egiteko, egon eta ibili aditz trinkoen lehen aldiko formak erabili ahal ditugu. Egon eta ibili aditzak nor motakoak dira. Honela osatzen dira baiezko esaldiak. Izena, nor kasuan singularrean edo pluralean, eta aditza singularrean edo pluralean. Adibidez, katakumea egoitzako sarreran zegoen izkina batean bakarrik. Pertsona bat katakumearen bila zebilen kalean. Ezezko esaldiak berriz honela osatzen ditugu. Izena, ez partikula eta aditza. Adibidez, gure logelako wifi konexioa ez zebilen ondo. Kontuan izan, aditz trinkoak lehen aldian erabiltzen ditugu une jakin batean gertatzen ari zena adierazteko, edota beti era berean gertatzen zen zerbait adierazteko. Elementu bakarra dute eta aditz forma horrek ematen du informazio guztia, zein den pertsona, orainaldia edo lehenaldia den eta bar. Gogoratu, aditz guztiek ez dutela forma trinkorik. Jarri lehenaldiko aditz forma egokia. Egoitzako kafe makina guztiak gaizki zebiltzan. Katakumea egoitzako sarreran zegoen izkina batean bakarrik. Gure logelako wifi konexioa ez zebilen ondo. Unibertsitatean hasieran oso kezkatuta nengoen. Pertsona bat katakumearen bila zebilen kalean. Baiezko esaldiak eta egon eta ibili aditzak lehen aldian. Ezezko esaldiak eta egon eta ibili aditzak lehen aldian. Egon aditz trinkoaren lehenaldiko formak. Ibili aditz trinkoaren lehenaldiko formak. Agur eta ondo izan!